1979an Frantzisen erailketa mugarria izan zen Euskal Herriarentzat. Tori gertakari horren gaineko 8 datu. Vicente Badio Santamaria, hoxe zen Frantzisen izena. Andaluziarra zen jaiotzez, Errenterian bizi zen eta Oarsoalda eskualdeko taberna eta lokaletan aritzen zen transformista emanaldiak egiten. 1979ko ekainaren 10ean, Antonio Cabalaguna Espainiar Polizia Nazionalak kalez jantzita tiro batez hil zuen Frantziz Errenteriako Apolo dantzalekuan. Herriaren erantzuna azkarra izan zen, Errenterian greba orokorra behitu zen, eta udalak ere babestu zuen gertakaria salatu eta familiari elkartasuna adierazteko. Polizia Nazionalak gogor erantzun zien mobilizazioei. Fiskaltzak 6 urteko zigor eskaera egin zuen, epaileak 9 hilabeteko zigorra ezarri zion hiltzaileari, baina ez zuen bakar bat ere bete. Egam herri akusazio gisa aurkeztu zen eta taldeko kide batzuk jazarriak izan ziren horregatik. Euskal Herriko sexu askapen mugimenduaren mugarria izan zen. Lehen lerroan jarri zen garai hartan LGBTI+ kolektiboak sufritzen zuen gorroto guztia, eta kolektiboak klandestinitatetik kaleak hartzera igaro zen. Egun bere gorpua familia bizi den Torrent herrian dago lurperatua, Valentzian. Azken urteetan Errenteriako udalak eta hainbat LGBTI+ kolektibok maiatzetik ekainera Frantzisaldia antolatzen dute Frantzizen irudia gogora ekarri, erailketa salatu eta gure herriaren memoria historikoan sakontzeko. Frantzizen historia arakatzeko gogoz geratu bazara eta Euskal Herriko borrokan Trasmariboioaren gainean gehiago jakin nahi baduzu, Jo Xabier Susperregi idazleak argitaratutako Frantziz izeneko liburura.